bat urte horrela, ba, gauza berria irristaketakin, azizian patinekin eta gauza da. Nahi nun probatu, bai etorri eta probatu eta gustatu. Karmele Zenarro naiz eta kirola asko gustatzen zait. Nei beti gustatu zait kirola, hasi ke gaztetan bakorrik aite ginun, mendira de junge astaldiakin Pirineos eta bueno, eta guan 12 bat urte horrela gutxi gura bat Zarauz erten zan Zarauzko emakume korrikalariak eta hor juntatu ginean emakumeak aurrena pizka lotzatuta, baina bueno, ja hasi ginean pizkanaka ja eginon behitzen zen guri behira zeon eta gu martxan beakin eta hori eman zigun bizimoa oso eharra. Zubakizu Zarautzen zer dago, zenbat gauza itia dago, gure demoran ite zinun zo zer eta maritxik hori esate zizuen, baino guan gozada bada. Eta ze instalazioak eta geho jendia, bueno, gezke jende gaztia gozada bada, porque horiek eraman itizu, a disfrutar. Disfrutatzen, gozatzen dut, eta bueno, beti sortzen da gauzak. Eta guan, ba, korrikakin eta patinakin. Dopozak, patina dago limitatuta pixkat, egualdiakin, ebilakin. Bihar deu, aterpe bat, porque hemen bitu ze tokia edarra da gau. Baina, neguan zer, ez dakazu, haber goatzen diaz gurekin egiten duenean aztin, hor zo zer, guetzako edade honekin, hola zariak ematea eta lortzea, ba, bueno, gustokoa diaz, bai, zer egila da, gustokoa diaz. Eharren adiaz umiak, etxeko umiak, beste medaia bat, eta hau, eta hauek, hauentzako ematen du, ba, bueno, niretzako ematen dipiskat, handik eia, porque horiek, komu handik anestu entenditzen gauzazko. Ba, bai, posa, gauza hie posa diaz. Azkenean, kirola guztoko ahi, eta azkenean, ambienti harrakin, porque jendia dago jatorra eta laguntzaia eta dana, eta geho, ba, premioa ekin hartu, eta, bueno, disfrutatu, bai.